Guk gure nahia hauteskunde hauetan konbentzitzea da. Konbentzitzea Eusko Alderdi Jeltzalea dela euren interesak inok baino hobeto defendituko doguzala, inok baino indartsuago. Bai, guk Eusko Alderdi Jeltzaleak bermatzen dugu beste inok baino hobeto, sendoago euren nahia, herritarren nahia. Guk Eusko Alderdi Jeltzaleak eta zelan ez, Urkullu lehendakariak, Eusko Aldun guztion lehendakaria dan Inigo Urkulluk. Baina, zergaitik edo zertarako eskatzen dautzegu Euskaldunoi beren konfidantza. Herri hau, Euskadi, eraikitzen jarraitzeko, etorkizunera begiratzeko, herri honetan sinesten dugun guztiok batu gaiguzan. Herri hau, hobea egin dagigun, eta bertan gure seme-alabak eta gure bilobak heldu daitezanean, aske sentidu daitezan. Aurrekunde eta ongizate aukera barriak izan dagiguzan.